eta gaua hosto baten gainean. Zitzarra abeslari oso ona zen, eta hemen dago koruan dauka direktorea eta hemen dago abesten beste animali batzuek. Eta zitzarra iruditu zuen kontzertu bat egiteko, eta gainontzeko inurriak eta beste animali batzuk eskuak atzetik oso ona da kontzertu. Bere abestiak oso famatuak ziren, eta basoko tiraldean eta basoko hegoaldean entzuten ziren. Zitzarra, esan dugunez, oso abeslari ona zen, baina oso altzuena zen, eta hemen berriro abesten eta bere esana oso pozik daudela, ondo abesten duela. Eta egun batean, zimenut bat, eta liberia bat esan zuen beste kontzertu bat egiteko. Eta esan zuen Zitzarra ez zuen berriro abestu. Konturatu zenean negua heldu zen, eta negua hotz askorekin heldu zen. Horrexegatik bere etxera joan behar zuen. Zitzarra etxera heltzean konturatu zen ez zegoela ezer jateko, eta esan zuen. Baina nola pasatuko dut orain negua ez badaukat ezer jateko dit. Hotz ez zigo naiz, eta ez daukat ezer jateko dit. Baina egun batean bere fans bera etxe batera joan zen. Lo egiteko eta lehenandia bateko. Erantzan zuen eta hemen zuen estrainorik egoteko gure etxean. Utziko dugu Zitzarraren bizitzaz hitz egitea eta Inurriaren bizitzaz hitz egingo dugu orain. Inurria oso langilea zen, bizitzako langilerik langileena, Inurririk langileena. Gauz eta egunek lan egiten zuen eta ezen nekatzen. Gero egua ondo pasatu ahal izateko eta jateko izateko. Eta Inurria ekintatu zuen borrote Inurri etxe hau egiteko. Eta bere etxea egoteko gaua neguan eta Zitzarra zen zuen. Inurria dauka despensa beteta janaritzeko, eta joan gonez janaria izkaintzera. Joan zen beretzera eta doktor esan janaria emango aldirazu, esan zuen Zitzarra. Ez Inurria esan zuen, ez, zuk zer egin duzu udan, Zitzarra esan zuen, banik hosto gaine batean egon naiz uda osoan. Eta Inurria esan zuen, hori ez du balio, ez dizut emango janaria. Zitzarra esan zuen, Inurria mesere esartzen utzina zazu, bestela hotza zego naiz eta ez daukat ezer jateko dit. Mesere esartzen utzina zazu. Inurria eta Zitzarra egun guztiak eta gaur guztiak abesten. Inurria eta Zitzarra
duo bat formatu duen. Lagunak egin ziren? Lagunak egin ziren? Bai, eta... Basoko duoa egin zuen. Eta pasatzen ziren uda erdia, janaria biltzen eta beste erdi uda janaria jartzen. No. Eta izan da dela.